Nahi zon, nire izena Miguel da, eta Bilboko naiz, erdian bizi itzen naiz. Eta nire klasea oso ona zen, eta nire irakaslea, nire ikaslea oso ona da gurekin, eta de atletis, de kirolak eta gauza gehiago oso lanak ziren. Nire familia oso lanak zen nirekin eta oso ondo portatzen ondo portatzen dira. Eta Kilarni errekoa zona da eta pixka bat handia eta oso